Biztanlei lurraldean gaindi errazago mugitzeko, Euskal Elkargoko Ipar Euskal Herria Turriko mugikortasunen sindikatuak mugikortasun plana abiarazi du. Zertarako balio du? Pertsonen eta salgaien garraioaren antolaketa optimizatzeko eta datozen 10 urteetan gauzatuko diren ekintzak programatzeko. Bi hitzetan, inguramena errespetatzen duen asmo handiko mugikortasun proiektua da zehaztutako xedeak 2030 urtean betetzeko asmoarekin. Ara nola, joan etorri gehienak egitea garraio alternatiboak erabiliz eta norbanakoaren ibilgailua gutiago baliatuz. Petrolioa ez izaitea motorizatutako mugikortasunak erabiliko duen energia bakarra, energia alternatiboen erabilera garatuz, kutsadura eta negutegi efektua sortzen duten gasen jaulkitzeak mugatzeko. Zergatik mugikortasun plan bat gure lurraldean? Gure lurraldea tokian toki modu desberdinean antolatua dago. Populazioaren zati gehiena eta enplegu gehienak kostaldean eta hiri nagusietan metatzen dira. Lurraldea osatzen duten 171 herriak hiri eta landa espazioaz osatuta daude eta soluzio desberdinak behar dituzte. Mugikortasun planak epe motz, ertain eta luzarako azpiegitura eta zerbitzu sorta desberdinak proposatzen ditu lurraldea egituratzen, saretzen eta hari zerbitzua ematen laguntzeko, bertako jardueren eta hirigintzaren garapen proiektuak kontuan hartuz. Gaur egun, ibilgailuaren erabilera masiboak eragin nabarmenak ditu gure bizimoduan. Berotegi efektua sortzen duten gasen jaulkitzea eta kutsadura areagotu egin dira orokorrean. Harabotsa ere gure osasunean eragina duen eragozpena da. Errepidean gertatzen diren istripuak kontuan hartu gabe. Hori dela eta, berehala eman behar zaie espazioa eta segurtasuna beste garraio mota batzuei. Espazioa partekatuz, abiadura gutituz, antolaketa birpentsatuz eta erabilera partekatuak sustatuz. Gaurdanik gure lurraldean norbanako ibilgailuaren erabilpena saiesteko garraiobide eta azpiegitura alternatiboak daude. Kostaldean jadanik edatzen ari dira, baina barnealdean ere progresiboki garatzen ari dira, bizi eremuetan. Joan inkariak, autobusak, eskaera bidezko garraioa, autokidetzak, bizikleta bideak. Barnealdea eta kostaldea lotzen duen sare bat bada. Autobusak, eskualdeko tren espresa, bizikleta ibilbide luzeen hastapenak. Baina, proiektuaren erronketako bat zerbitzuak eta azpiegiturak indartzea eta batez ere konektatzea da, espazioan eta denboran lurraldeko bazter guzietara heltzeko. Beraz, konkretuki, mugikortasun plana zer da? Lehenik, mugikortasun planaren helburua da beharturiko joan etorriak murriztea eta batez ere ezinbestekoak diren joan etorriak hobetzea. Lurralde urbanizazioa antolatu, mugikortasun zerbitzu eta azpiegiturak aintzat hartuz, gure beharturiko joan etorrien distantzia murrizteko. Oinez, bizikletaz edo garraio kolektiboen bidez, egiten diren joan etorriak seguruagoak eta errazagoak bihurtuz. Espazio publiko lasaiak antolatuz, edo ingurumena errespetatzen duten ibilgailu eta erregaiak hautatuz. Mugikortasun plana batez ere plan solidarioa da. Mugikortasuna ezinbestekoa da gizarteratzeko orduan eta zenbait aktibitate garatzekoan. Hori dela eta, eragile publiko eta pribatu guztien mobilizazioa beharrezkoa da mugikortasunari buruzko egiazko aholkularitza zerbitzua eskaintzeko, batez ere enpresei eta ikastetxei. Joan etorrien kostua ere murriztu nahi da, behar kolektiboen eta banakoen egoeren aniztasuna kontuan hartuz, hara nola mugikortasun murriztua duten pertsonenak. Nola? Mugikortasun zerbitzuak bizi eremuetan antolatuz eta lurraldea saretuz. Mugitzeko aukera pertsona guziei eskainiz, baita teknologia eta tresna numeriko berrien garapenaren bidez, eta lurraldea kanporantz zabaltzeko garraio eta lotura ekipamendu handiak indartuz. Oroz gainetik, mugikortasun plana erabiltzaileentzat eta erabiltzaileekin gauzatu beharreko egitasmoa da, beraiek baitira proiektuaren eramaile nagusiak. Erronka da, erabiltzaileak mugikortasun pratikak kanbiatzen konbentzitzea eta aldaketa horretan laguntza eskaintzea beraien itxaropenak ahalik eta ondoen asetzeko. Hortik, mugikortasun eskaintzak eta zerbitzuak ahalik eta pertsona gehienei ezagutarazteko nahia, baina baita, bakoitzaren pratikak eta beharrak ebaluatzekoa ere.
konta iezaizkiguzu zure arazoak, ideiak eta beharrak egokitzen zaizun mugikortasun plana abiarazten laguntzeko. Elgarrekin lineak higi ditzagun hobekiago mugitzeko.